larriak zirenean, Santo Domingo noikoa ez den giroan abaritzen hasi ginen. Kalez jantzitako polizia korrikalarien bat identifikatzen saiatzen ari zen, argazkien bitartez. Baina kasu honetan, identifikatze horren arrazoia esen entzierroaren eginiko araba uste batengatik. Zuziria entzun ondoren, zezenen artetik gure lagunak identifikatu nahian eraman zuten. Hangeudenak informatzeko asmo zurbildu ginen, eta hauek izan ziren jasan genituen ondoriak. Bi pertsona txilotuak izan ziren, salaketa jaso eta ondoren aske utzi zituztenak. Beste lagun batek udaltzain baten ukabilkada jaso zuen muturrean. Gainera, esan beharra dago, udaltzaingoak lusatzen diren borrak edo oporra estensibleak erabili zituela. Hirugarren entzierro honetan gertatutakoa salatu nahi dugu. Izan ere, onartezina da disfrutatzeko eta korrika egiteko une batean horrelako egoera bat bizi behar izatea. Udaltzainen partetik jasandako zapalketa hau publikoki salatu nahi dugu. Pertsona bat identifikatzeko erabilitako modu eta momentua ez baitira egokiak izan. Bukatzeko jarritako salaketak bertan behera uste askatzen dugu. Hauen nahia soilik gertatutakoaren berri izatea baitzen. Bestetik, udaltzainek zauritutako pertsona azkar osatzea espero dugu. Mi esker! Hau txapuntu